zuk bai ikusi dezuela. Zeiniria, Jessicari? Atzo, ordu honetan. Amakin, naumiakin. Niretako neska normala. Normal, argala da. Bai, eta guapia eta argaltxua. Bueno, gu bezalakoa. Bai, ni bezalakoa sobre todo. Badakizue pertsona ezagun bat etorri dela ona bizitzera? Ez. Bai, beste, pakirrinen exao, no seke. Bueno. Jessica, bueno, hemen da horien bat. Norekin dagoen eta norekin egondan eta zerekin. Hori behar jakin gauz, norekin ondan. Ez dut ikusi oraindik, kalian ez. Eta gogoa okazu? Bueno, Ondo dago, eskatxua. bai. Eta norekin dagoen badakizu? Peleteiro, jota peleteiro. Peleteiro, ze dakigu peleteiroari buruz? Ibarren jokatzen duela eta Hona da, jokalari. Ez dakit. Hementxe dago Jessicaren etxea eta hau da, gertuen geratzen zaion okindegia. Azegiro daukagun hemen. A ber, Carlos, zein pasatzen da Jessica horrek? Ez dakit Jende guztia txoratuta dago. Bai, irakurri dut periodikuan ez dakit zema gauza. Hementxe da bila umiak enta ez dakit gehiago. Ez dut ikusi. Hementxe bizi da. Bai, baina ez oporretan kanpoan egon naiz da ez dut ikusi. Eta gogoa daukazu, Carlos. Bueno, saitxik ez? Politxea bada. Omen da, guapa ez, no? Muy guapa. La panadera más. Guapa. Hombre, y la vemos todos los días. Deska magia da, berakin berbaitzen, bai onginen egun batian da. Magia da. Zantzizun? Dagoela oso posik Eibarren. Etorri eta joan itzen da, denbora guztian hemen ez da egon, Oin etorri da berri umiakin, berandako txarrago. Ginen egun batian urekin, jotakin, berakin eta umiakin. Normala. Futbolari ere ezagutzen dezu. Bai, Guapoa da ere bai. oso guapua. Eta umia bai oso potxolo. Esaten dute pakirriren antza okala. Bai, baina mezklia daka. Amana bai daka, bai, berandako beto. Bai. Oin hemen zelan bizitzen da, en lugar de pakirrin, patxerrin, baina, bueno, horre gauzok bromiak esaten dira, umiariko txaua ze gupia daka ba. Pakirrin zatarra da. Bagian etorriko da pakirrin eta guztiona. Bai, Ibarrera? Agian umearen bila o... Bai, Eta agian pantoja ere bai. igual. Gizonak esaten dabe que oso guapa da, andrak esaten dabe que hainbeste ez. Baina hori normala da. Eta prentsa rosakoak eta hemendik... Es unos petardos. Ibili ziran, bai. Asko? Latia emoten. Zerbait zen ediozu Jessicari hemendik? Jessicari, ondo egilitza Eibarren. Badakigu non bizi den, badakigu ze hartzen duen hemengo tabernetan, baina ikusi, ez dugu ikusi. Beraz, argazki honekin konformetu egin beharko dugu. Eibartik, Marta Elvira, Euskal Herria zuzenean.